Kaixo, nola ikusten duzu zure Drive? Hemen, goian, favorito batzuk edo gehien erabiltzen dituzun dokumentuak agertzen dira? Hau zerrenda bezala ikusten duzu? Bista aldatzeko, lauki honetan bi aukera dituzu. Edo sareta bezala ikusteko, artxiboak handiagoak dira eta gainera dokumentuak badira barrukoa ikusten da, edo zerrenda bezala. Artxibo gehiago sartzen dira zerrendan, baina txikiago ikusten dira. Modu batez edo bestez, goikoa ez da aldatzen. Goiko ikur hauek kentzeko, favorito hauek kentzeko, klikatu ezarpenetan, berriro ezarpenak, eta hauek dira iradokizunak. Ikusi ez da badituzu nahi, desgaitu iradokizunak aukera, eta begira aldaketa. Iradokizunak, Googleeko iradokizunak ez dira agertzen. Horrela aldatzen da nire unitateko bista. Eskerrik asko.